lurra, Sembrando Futuro, Gipuzkoako landa eta hiri eremuak batzen dituen kongresuari buruz hitz egiten hasiko gara gaur. Gero, bi albiste jorratuko ditugu, Bizkaiko basoak berritzeko landatutako 100.000 zuhaitz autoktonoak eta Aiako potxoka enkantea. Markinan Muñoz guren anaiak bisitatuko ditugu, esneki azokan Euskal Herriko hauntz gaztarik onenaren saria irabazi baitzuten. Arabako Errioxan amaituko dugu. Hector nekazari gazteak olibondoak hazten ditu eta azken uztari buruz hitz egingo digu, kalitate handiko olioak egiteko erabiltzen duta. Azaroaren 23an, Gipuzkoako Foru Aldundiak Gure Lurra, baserri eta hirimunduen arteko topaketa antolatu zuen Donostiako Kursal jauregian. Gure Lurra Sembrando Futuro kongresuaren 6. edizioa akreditazioekin hasi zen. Hitzaldi eta solasaldi aretoaren barruan publiko ugari bildu zen. Bertan, Arabako eta Bizkaiko Foru Aldundietako ordezkariak ez ezik Eusko Jaurlaritzakoak ere izan ziren. Ekitaldia Xabier Euskitzek gidatu zuen bere estilo nahastezinarekin. Eta aurkezpenaren ondoren, irekiera ofiziala etorri zen Eider Mendoza Gipuzkoako aldun nagusiaren eskutik. Sektorean belaunaldien arteko errelebua bultzatzen jarraitu behar dela azpimarratu zuen. Kongresuak 2 atal izan zituen, hemengoa ezinbestekoa izenpean bata eta hemengoa mundura irekia izenpean bestea. Lehena, Karl Honore kazetari sarituak zabaldu zuen. Karl bestseller baten egilea eta Slow Movement korronte globalaren bozeramailea da. Haren mezua sinplea da. Mundu azkar batean arrakasta izateko, abiadura moteldu egin behar da. Gero, Mandiola Goikoa baserriko Eneritz Alberdi Eibartarrak baserritar baten bizitzako egun bati buruz hitz egin zuen kongresuan. Eneritzek bere bizitza norabide aldatu eta gaur egun baserri dibertsifikatu bat darama. Goiza aurrera zijoan eta 2 solasaldi interesgarriren txanda heldu zen. Nola bermatu Gipuzkoako nekazaritza larrialdi klimatikoari aurre egiteko lelopean bata eta baserria txikitatik ezagutzen lelopean bestea. Irakasle batek, baserritar batek eta Gipuzkoako Parketxe Sarea Fundazioko eragile batek haurrak kontzientziatzeko hainbat ekimen aurkeztu zituzten. Kafea hartzeko etenaldia parte hartzaileen eta publikoaren arteko topagune bihurtu zen, eta Gure Lurra kongresuko protagonista batzuekin hitz egiteko aprobetxatu genuen. Orain arte 6 aldiz antolatu dute eta Gure Lurraren indarra eta garrantzia handituz doa. Hiri eremuan, landa eremuaren errealitatea ezagutzera ematea funtsezkoa da. Bai, 6. urtea eta 6. kongresu antolatzen deguna. Eta, barruanen elkarrizketatan eta esaten zen bezala, ekitaldi honek izan nahi du zubi nekazal munduaren eta hirigunearen artean. Eta, gaurko jendetza hau ikusita, 6 urte ondoren, 500 pertsonatik gora berriz ere elkartu gerala hemen ikusita, nik esango nuke aixa bete ditugula helburuekin, eta jendea pozik eta gustura sentitzen dela ekitaldi honekin. Naturaren erritmoak errespetatzea baserritarren ohiko errealitatea da. Erritmo horiek funtsezkoak dira eta hirietan ere ezagutu beharko lirateke. Hiri eremuak landa eremutik gauza asko ikas ditzakela uste dut. Besteak beste, geldotasunaren boterea eta jakituria. Erritmoa mantxotu eta abiadura moteltzen dugunean, gauzak lasai egiten ditugu, gogoz, kalitatez. Eta hobeto bizi gara, emankorragoak eta zoriontsuagoak gara. Harreman afektibo hobeak ditugu, eta ingurumenarekin dugun harremanak ere hobera egiten du. Beraz, barruko dortokarekin berriro konektatzen dugunean, denok ateratzen gara irabazle.
Nekazaritza eta abeltzaintza jarduera gogoz bizi duten baserritarren adibide ona da Eneritz. Gu nahi duguna da, helaraztia jendiari, lehen gaian undi datorren, nola niten dugun lana eta guri baloratzeko, eukiteko jakitura pixka bat. Bigarren zatiaren hasieran, Edurne Pasabanek hartu zuen hitza. Berak oso ondo ezagutzen du ahalegintzearen balioa. Gure Lurra Kongresuan, dei egin diate hitzaldi bat emateko, esfortzuaz eta hitz egiteko lantaldeari buruz eta horrelako gauzak eta nik esan nien, ez da? Osea, beraiek dira adibide, esfortzuaren adibide, egunero hor egoten direla, ez? Eta ordu nik esan nien, zertaz hitzen behar diet, ze lehen sektorea esfortzuaren erreferentzia da, lanaren erreferentzia, pasioaren erreferentzia, baina nik nire esperientzia konpartituko ditut beraiekin eta hementxe bildu gara gaur Donostiako kursalean. Edurneren hitzaldi interesgarriaren ondoren, Imanol Barzenilla, Zootek enpresaren sortzaileari egindako elkarrizketa etorri zen. Eta jarraian, kanpoko merkatuek eskaintzen dituzten aukera berriei buruzko solasaldia. Landa eremuak eta lehen sektoreak funtsezko zereginak betetzen dituzte lurralde osoan. Gure inguruko izadia baserritarren lanaren eta zaintzaren emaitza da. Ekoizten dituzten elikagaien alde egitea eta Gipuzkoako mendi inguruetan arduraz jokatzea guztion esku dago. Gure Lurraren 6. edizioak aurten ere arrakasta handia izan du. Azken 2 urteetan, Bizkaiko Foru Aldundiak 123 hektarea baso berritu ditu espezie autoktonoko 100.000 zuhaitzekin. Europar Batasunak ekimena babestu du, baso berritze eta lehen eratzen lanak diruz laguntzen baititu, Hariz proiektuan jasotakoaren arabera. Orain arte, 3,15 milioi euro inbertitu dira. Baso berritu diren 100.000 zuhaitzetatik, 73.000 haritz autoktonoak dira, eta gainerakoak lizarrak, gereziondoak, elorrizuriak, pagoak eta gaztainondoak. Bestalde, azaroaren 19an, Pottoka arrazaren enkante bat antolatu zuten Gipuzkoako Foru Aldundiaren testatze zentroan. Ekido hauek oraindik galtzeko arriskuan daude, baina erakundeen, elkarteen eta jakina abeltzainen lanari esker, haien egoera gero eta hobea da. Guztira 21 zaldi atera ziren enkantean, 9 behor, 6 zaldiko eta hipikarako prezeuden beste 6 gehiago. Azkenetako batzuek atzerrian amaitu dute, Frantzian esaterako. Gipuzkoako Pottoka zaleen elkartea Euskal Federazioaren barruan dago, eta berak antolatu zuen enkantea, batez ere 3 helbururekin. Abeltzainei zaldi bikainak eskaintzea, Pottoka haziendako betzea, eta Pottoka arrazaren erakusleio izatea. Enkantea elkartearen jardueretako bat da, baina ez da jarduera bakarra. Zaldibiako lursaila adibidez jendearentzat irekita dago beti, eta edozein sar daiteke askera biltzan Pottokak ikusteko. Tolosako esneki azokaren 2. edizioan, Larru Zauntz gaztak irabazi zuen Euskal Herriko gazta onenaren saria. Egun batzuk geroago, Markinako Larruz baserria eta gaztandegia bisitatu ditugu Santa Eufemia ermitaren ondoan. Ustiategi hau, Muñozkuren anaiek, Gorkak eta Ibanek gobernatzen dute Leilaren laguntzaz. Aunztegia paisaia zinez ikusgarri batean dago, baina gaur auntzak ezin izango dira larreetara atera euria delata. 200 bat auntz dituzte, 175 jesteko eta gainerakoak ugaltzeko, eta aurten auntzak hazia zernaltzen hasi dira.
Iban eta Gorka aunztegitik paseatzen ari dira auntz guztiak kontrolatzeko. Orain lan gutxien egiten den garaia da, auntzen errapeak lehor baitaude eta 3 hilabetez ez dute gaztarik egingo. Markina esemenenga, larruz baserrixen, mehabe hau zuen, da hemen eitxogu larruzko gaztaia. Baserrixen izena larruz danez, gaztaiai da korteai be, larruz izena ipini geuntzen, eta hemen anaie Iban Munioz guren, eta ni Gorka bixon hartien, eitxogu, bixok eta Leila. Leila gure ekipuen da, eta 3 hartien eitxogu larruzko gaztaia. Iban eta Gorka markinakoak dira, eta ez zuten harreman zuzenik abeltzaintzarekin, etxean modu ez profesionalean ezagutu zutena izan ezik. Duela 13 urte hasi ziren auntzekin, baina ideia eta proiektua urte batzuk lehenagotik zetorren. Egia esan, duela 20 urte, Gorka artzain eskolatik igaro zen. Potjokekin ere egiten dute lan. Oindala 13 urte hasi ginen, igendun kortia, proiektu eta dana harinaua urte asko ibileinen bueltak emoten, gauza prepareta, baina oindala 13 urte, igendun kortia, gaztande gixe, animalixak ekarri, auntzek ekarri, eta dana Iban Irana isi eta Gorka bixon hartian. Alpetar arrazako auntzak dituzte, eta horrek abantaila asko ekarri die. Hemen larrozen auntza alpinak daukauz, da segaitxik hartu benduzan alpinak, kanpuen ibiltzeko egokixeua dizelako, taia hundixeua daukie, errapi morfologixea hona dauke, laktazio luzie, 10 hilabetin batzozu, esne asko mototzu eta kalidade honekue, eta errape forma morfologixita be oso ondo landute da, eta oso ona dauke. Horretxaitxik elegi benduzan. Jeste denboraldiko 9 hilabeteetan jotake aritzen dira lanean, egunean 2 etzialdi egiten dirata. Goixin bostetan esnat joten du despertadora gitxora bera, eta lehen gauzitxogu kortan bueltatxu bat. Ikustugu dana ondo bada espada, bebederu garbixo bada, hasi zelan dauen kortie. Tranquiloa da ondo, normalin ez dukela zetan eserregon, ja jatzi itxeuz hauntzek. Jazten gitxora era ordu terdi, ordu bi, tardeten da, segun bakarrik bat bada edo bixok, ze gaztaia itxen da egunetan, ibal gaztande gixen egoten da, eta bakarrik jaztonik. Eta ez bada gaztarik enbier, nik Ibanek laguntzen hau, eta bixon hartin bat zoguz. Behin jatzi txekuen, Iban gaztande gixen egoten da topera, ez ni kuban bota, gaztandegiko gauzak egiten, da ni bitxartin jaten emota etortzen, mototze eta armoso txu eguntzei, alpapa apur bat edo dan alakue, eta gero kanpora, egueldi hona da, kanpora atetaguz. Iban gaztandegi zen gaztaiek molditan sartzeko momentu heltzen da nien, ni sartzen da gaztandegire eta laguntzotzet gaztandegiko molditan sartu, gaztandegi zen garbitxu, prensan sartu gaztaiek, buelta emon, gaztandegiko tareiaz. Larruz zabaldu zutenetik 13 urte igaro dira, eta balantzea egiteko garaia da. Oso gogoko dute abereak gobernatzea eta bezeroekin harremanak izatea. Azken ine geixen betetze zaitxune, geure proiektu bat izen da, bizitzako proiektu egin da 20 urte, 18 urte burun bueltak aibilitzeko gauza bat, gule, lortu gule, ondo itxie, ondo gabiz gure produktu egentiai guztetako, ondo saltzen da, azkenein geutzako itxugu biherra, eta hori oso gratifikanti da, eta oso posia. Aurten, auntzak hasia zernaltzen hasi dira, aker batzuk oraindik badituzte ere. Esnea kontrolatzea ere aurrerapen handia da, datu asko ematen baititu. Hori, auntzai elkarteari zortzaio, Euskal Herriko esne auntz elkarteari alegia, 2019an sortu zena sektorea bultzatzeko. Oindala 5 urte da hasi ginen, auntzainek, Euskadin gengozan auntzainek, batzeko idea bat, elkarte batein, eta ia danon hartin zozer lortu algeen duen. Zorixonez auntzei elkartie lortu zen, Eusko Jaurlaritzan fondukin lortugu
kontrol etxero bat eitxie, holan jakitzeko gure untzek zesne moten daben, zelako kalidadie, bai grasa, bai zelula, piloa gauza analizetoguz. Aurten gaina, inseminetako aukeri beukigu, da etxeko 50 rauntz inseminauguz. Gure esplotazioko genetikie barriztu, mejorau, gure ekonomikamente askoz bobetoz, azkenin badakizu zeintzu dizen honenak, geixea mototzezu jaten, edo txartxuen adizenak kendu itxosuz. Jarri berri dituzten eguzki plakei eta biomasa galdarari esker, menpekotasun energetikoa 170 murriztea lortu dute. Hasieratik euken klaro, nahi gendu lehizen autosufizientiak. Alimentazio jauntzena eta ezigu bedar askotain, ze biziga zentokixena. Oso aldapa hundixe daz, mekanizabli oso gitxi deukau, eta oso bierra gatsa da, eitxie honek terrenutak. Orduan alegin duga, soberania energetika esaten dana. Hasieratik ipini gendun biomasako kaldera bat, geure etxin jausten dizena arbolak hartu, preparau eta horrekin eitxogu, gaztandegiko kubiantzako bidan urberue, kalefazio jantzako urberue, ordeinu garbitzeko bidan urberue, eta dana. Aurten gainera, baitxe higu apostue plaka solarren alde. Kortan erabiltzegun eguneko 80 energizia geuk sortu alizeteko euskixaz. Aurten monteugu, oingo dudan, eta oso posiga momentuz deukegun resultauekin. Orain gaztandegia ez dago martxan, baina Euskal Herriko gaztarik onena hemendik atera da. Gazta berriak egin arte geratzen zaizkien partida bakanak erakutsi dizkigu Ibanek. Txapela eta garaikurra ondoan dituela, Ibanek gazta irabazleari buruz hitz egin digu. Hau da, urten ideazioan esneki txapelketia, geure hauntzen esnia zeitzen dugune gaztaia, gaztai finba, suabe bar, regusto ona lagaten abena, mundu guztizek jateko modokue, eta kariño dana zeitzen dugune, eta 3 bat hileko kurazioa saltzen dana. Gazta freskoa ere egiten dute eta lea artibain baino ez dute merkaturatzen. Gazta honetaz aparte itzen dugu beste gazta fresko bat, hau bakarrik lea artibaiko bezeruentzako izaten da, eta 9-10 hilin produzitzen dugu, eta justo goin bape ari gatu, baina otzailin barriro hasiko da beraz. Larruzen, ahuntz gazta eder honetaz gozatzera gonbidatu gaituzte. Saria 13 urtez egindako lanaren aintzatespena izan dela esan digute. Posa handiz izen da gutzako sari hau irabaztia. Satisfazio personala, exagerau da ditugun biharran resultatu bat edo emaitz bat da, eta gure klienteanak disfruta da izela, ospatu da izela, guk ospatzen dugu mozela. Euskadiko ahuntzesniaren sektoreak goraka ari da, eta neurri handi batean elkartearen lanari zortzaio. Oraindik lan asko dago egiteko, baina datozen urteetako lan ildoak dagoeneko finkatuta daude. Arabako Errioxan olibak biltzeko garaia iritsi da, merkatuan gero eta harrera hobea duten olioak, euskolabelekoak eta olio ekologikoak gehien bat oliba hoiekin egiten baitira. Hector Moredako ekoizlea da eta bere lursailetako batera eraman gaitu. Berarekin ekarri duen lantaldea Lanagorokoa da, lanbidek laneratze enpresatzat jotzen duen enpresa batekoa alegia. Enpleguaren behin-behinekotasuna murriztea eta prestakuntzan oinarrituta langilei irtenbide profesionalak eskaintzea da Lanagro enpresaren helburua. Lanagro enpresa berri bada, zerbitzu enpresa bada, batez ere mastietan, upategi barruetan,
olibondoetan eta udarearekin lan egiten dugu zerbitzuak eskainiz. Kalitatezko zerbitzua eskaini nahi diegu upategiei, matx ekoizlei, azeitun ekoizlei eta udare ekoizlei. Eta guk beste apostu bat egin nahi dugu, egonkortasunaren apostua, formakuntzaren apostua, profesionaltasunaren apostua, eta zentzu horretan modeloa aldatu nahi dugu, eta uste dugu lehen sektoreak merezi duela modelo berri bat, eta langileek ere merezi dutela lehen sektoreko eskulanean modelo berri bat garatzen. Lanagroren zerbitzuak primeran datozkio Hektorri, langileak ondo prestatuta datozelako eta haien gaineko erantzukizunik ez duelako. Gure bezeroi eskaintzen diogune onura nagusia da eskulan intensiboak diren zerbitzuak eskulanean badaukagu gure jendea zerbitzu horiek eskaini ahal izateko, hau da, eskaintza hori da, eta kalitatezko eskaintza bada guk gure langileak formatuta dauzkagulako. Egonkor dauzkagu urte guztian, formakuntza bat jasotzen dute, eta beraz kontratatzaileak eskulan zerbitzu bat jasotzen du, garantia juridiko guztiekin eta aldi berean erosotasun handiarekin. Hori da guk eskaini nahi dugun zerbitzu berria lehenengo sektoren. Aprora, olibadizainen, dolaren eta marken elkarteko kide dugu Hektor. Euskadiko olibondoen eta olioen milaka urteko kultura zabaltzea du helburu. Eta hori guztia zaintzeko eta sustatzeko, olibondoen laborantza, merkaturatzea eta salmenta sustatu egiten ditu. Maastien arrakastaren ondorioz, olibadiak bigarren mailan geratu ziren, halere nekazari askok olibondo batzuk gorde zituzten autokontsumorako olioa egiteko. Hektor duela gutxi hasi da lan honekin eta gazteneken aholkuak eta laguntza jasotzen ditu. Arroniz barietateko olibadi batean gaude, olibondoek ia 300 urte dituzte. Lantaldeak sareak jartzen ditu olibondo bakoitzaren inguruan, gero vibrazioen bidez adarrak astindu eta olibak erortzen direnean biltzeko. Iazko eta urtengo klimaren ondorioz, uzta murritza izan da Arabako Errioxa osoan. Olio errotetara iritsiko den lehengaia ordea, kalitate handikoa izango da. Olioa errotetan egiten dute eta ekoizleek bi aukera dituzte. Olioa euren kabuz merkaturatzea edo beste kooperatiba batzuen markarekin merkaturatzea. Hektorrek lantziegoko errota partikular batera eramaten du beraren etiketarekin merkaturatzeko. Hektor nekazari birsortzailea da eta lur sail guztiak ditu era ekologikorako trantsizioan. Datorren urtean, Eusko Label ez ezik zigilu ekologikoa ere erabili ahal izango du. Lan erritmoa bat bera da beti. Olibondoak vibrazioen bidez astindua ala, olibak sareetara erortzen dira eta erabiltzen duten sistema berriari esker, traktoreak olibak uzten ditu tobera txiki batean. Prozesuak lana erraztu eta denborak murrizten ditu. Gero, toberako fruitua atoian ustu eta hortik errotara joango da zuzenean. Hemen Moretan gaude olibondo lursail batean, agrikultura regeneratiboarekin, gure esplotazio guztia lantzen dugu agrikultura regeneratiboko modeloarekin, eta parcela hau nahiko ondo dago, nahiko oliba ditu, eta dira zuhaitz oso zahar batzuk dituztenak 200 urte, edo gehiago. Eta, hartzen ari ditugun olibak ikusi daiteke oso bereak daudela, ze egiten ari gara egingo dut nire oliba virgin extra propioa, eta egingo duguna da kosetxa tempranako olio virgin extra bat. Hektorrek 11 hektarea olibadi lantzen ditu.
Hoietatik ia 3 bereak dira. Lantzen ari gara gutxi gora bera 10 hektarea, olibondo 10 hektarea, dena modelo honekin, agrikultura regeneratiboko modeloarekin, eta batzuk daude produkzioan eta beste batzuk ari gara rekuperatzen. 2 urtetan izango ditugu ja jasotzeko, eta dira herriko lursailik handienak, dira herriko familiarik handienekoak. Familia hauek espezializatu ziren maaztietan, momentu horretan diru gehiago ematen zuen, eta lursail horiek geratu ziren hor utzita, abandonatuta. Eta gu orain ari gara rekuperatzen lursail horiek eta jartzen produzioan. Olibadi berriak lantzen baditu ere, Hektor olibadi zaharren aldekoa da. Etekintsuak izateaz gain, Arabako Errioxako ondarearen parte direlako. Ezberdintasun gehiena da daukan kostea jasotzerakoan eta lantzerakoan. Olibondo zaharrak lan gehiago daukate, zailagoa da jasotzea eta behar da jende gehiago jasotzeko. Beharrez plantazio berriak oso horreza dira jasotzeko, makina batekin, paraguas deitzen dugun makinarekin, bibratzen duzu eta ez da behar hainbeste esku, eta horrekin merkeago bilakatzen da lantzea lursail horiek. Olibak heldurik ote dauden jakiteko, nekazariaren begia ez ezik, analisiak ere behar dira. Hektorrek nahiago du olibak pikin bat berte egotea. Bilatzeko noiz den puntu hori, indize madurez puntu hori oberena, egiten duguna da hartzea kantitate bat, oliba kantitate bat, poltsa batean, eta gero separatzen ditugu eta kalkulatzen dugu zen porcentaje dago kolore batez edo besteaz, eta horrekin dakigu ze puntuan dagoen momentu horretan. Eta oliba hauek, esaten dudan bezala, oso ondo daude egin nahi dugunerako, da olio virgin extra bat Euskolabelan zertifikatuta, eta kosecha temprana ditzen duguna, eta orduan nahiko berde hartu behar dira olibak ateratzeko olibo mota hori. Lehen eskuak adar bakoitzetik pasatu eta olibak eroria ala kapazu batzuetan biltzen ziren. Gaur egun berriz ikusi dugun teknika erabiltzen da teknika tradizionalaren ordez. Familiarekin etortzen ginen, eta bat jartzen ginen alboan hasieran, eta gero azten ginen jasotzen, eta bat joaten zen albo batera, eta bestea beste albora. Hasta juntatzen ginen, eta bukatzen genuen olibondoa, baina sistema honekin asko kostatzen da jasotzea. Eta orduan gaur erabiltzen duguna dira variadora mekanikoak, ditugu 2 mota, hau da elektrikoa, dauka hemen bateria, egiten duguna da joan peinatzen, eta honela denak botatzen ditugu mailaren gainean, eta gero mailatik traktorera. Olibadiak Arabako hegoaldeko historiaren parte dira. Euren lekua galduz joan ziren, baina egindako lan handiak eta kalitate bikaineko olioek bultzada polita eman diote eskualdeko olibagintzari. Bestalde, nekazariak harro daude labore hau sustatzeaz, lurraldeko kulturan sakon errotuta dagoelako.